Krisia gogorren jotako sektoren artean dago zalantzarik gabe eraikuntza. Bizkaian adibidez, Askobi eraikitzaileen elkarteak dio sekula ez dela gutxi eraiki. Dena den, langileak dira krisia gordinen sufritu dutenak. 9 urtean, Hego Euskal Herrian 74.000 landun galdu ditu eraikuntzak, eta sektorean gelitu direnei lan baldintzak okertu egin zaizki. Izan dira esplotazio kasuak ere, lakasio honetan salatu duenez. Adibidez, abiadura handiko trenaren eraikuntzan, oporrik hartu gabe 4 urtetik gora zeramakiten langileak. Lan hitzarmena aintzat hartu gabe, enpresak miseriazko ordainak eskaintzen zituzten, eta langileek soldata duin bat izateko orduak sartu beste remederik ez zuten. 10-11 orduko lan egunak, asteburu eta jai egunak, oporrik gabe. Elaren arabera, gehiegizko lan ordu horiek gabe, Gipuzkoan soilik 5.000 lanpostetik gora sor zitezkeen. Eta hitzarmena betetzen den kasuetan berriz, gaur egungo soldatak 2009 urtekoak dira. Elarentzat, Gipuzkoako lan hitzarmena berritzeko ordua iritsi da, eta sindikatuak ez du argudio makala. Obra publikoak indartsu hasi baitu urtea lurraldean. Hor daude Anoetaren zahar berritzea, deskarga, abiadura handiko trenaren zati berriak, eta erraustegia bera ere.